Begi bistakoa da COVID-ak eragindako pandemia honek ondorio larriak utzi dituela gure herrian. Garai zailak bizi ditugu eta zoritxarrez are eta zailagoak datozkigu gainera. Horregatik, kezka handiz bizi dugu egungo egoera. Martxoan gertatu bezala, osasun sistema publikoa kolapso arriskuan dago. Eta argi esan nahi dugu, bizi dugun egoeraren errua ez da herritarrona. Gobernuek ez dituzte egin beharreko inbertsio publikoak egin. Deseskalatzea behar baino azkarrago egin dute. Arduragabekeria beraz, beraiena da. Berriro ere, berandu eta gaizki dabiltza. Panorama honen erdian, erabiltzaileak kalera ateratzen hasiak dira hainbat zerbitzu murriztu dizkietelako. Eta profesionalak ere baliabide gehiago eskatzen ari dira. Medikuak, erizainak, aztarnariak, zeladoreak, administrariak eta PCR-ak falta dira. Osasungintza publikoak inbertsio publikoak behar ditu. Osasun zerbitzu egoki bat bermatu eta inor bazterrean ez geratzeko. Guztion osasunaz eta bizitzaz hitz egiten ari gara. Eta horrekin jolastea ez dugu onartuko. Ez dezatela esan dirurik ez dagoela, ze dirua egon badago. Hemendik mezu bat helarazten diegu. Utz ezazue diru publikoa xahutzeari eta inbertitu zerbitzu publikoetan. 100 milioi euro inondik inora lehentasuna ez den metro batean xahutu beharrean, osasungintza publikoan inbertitu. Berriro diogu, dirua egon badago. Eta hemendik ere Jaurlaritzaren maniobra salatu nahi dugu. Pandemiari aurre egiteko Europako funtsen dirua lobby boteretsuen eskuetara bideratu nahi dutelako. 2.700 milioi euro baino gehiago atxetera. 1.700 milioi Iberdrolara eta beste 300 Petronorera. Elkar zaintzeko garaia da. Elkarlanaren, komunitatearen eta erantzunkizunaren garaia. Inor bazterrean gelditu ez dadin, zerbitzu publikoen eta eskubide sozialen aldeko defentsa berresten dugu. Eta aste hauetan, herritarra burutzen ari diren mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatzen dugu hemendik. Zuekin gaude.